Beitu, ez, hori da. Beitu. Furanoak markatzen baditu, bai? Hemen daude dioxina eta furanoak, ezta? Eta hortik ateratzen dana eta Euskal Herrira, Euskaditik pasatzen dana, dator bakarrik metalgintzatik. Baina hemen Euskal Herrian ditugu errauste plantak. Eta errauste plantek dioxinak sortzen dituzte. Honetatik kanpo geratzen dira. Adibidez, egaitik, muga pasatzen ez direlako, erreportatzeko muga pasatzen ez direlako. Oan dinot. Eta zuen ustetan muga horiek oso goikoa ezen, oso maila hartukoa dira, o zer? Bueno, jaizten daki dira. Eta, claro, gero, bestalde batetik, erroste planten dioxinen kontuanik ezagutzen dut, jarraipen egiten dudalako, eta, claro, zabalgarrien kasuan adibidez, dioxinen neurketa egiten da 6 orduz urte osoa. Sistema komplexua dalako, eta bar, enpresek aukeratzen dute unea dioxinak neurtzeko, bai. Ematen duten datua fidagarria da, bueno, fidagarriagoa izango litzateke legeak eskatzen duena. neurketa jarraitua. Legeak eskatzen duena. Eta gero, beste argi dago, ematen diren datuak ez dirala egiaztatzen ez da erregizatzen. Akatz nabarmenak daude, eta ikusten diren akatz nabarmenak dira bideramar, zati 100, horiek ez dira detektatzen. Eta ez dago ikuskaritza bat, hori noizean behin honek ondo egin du eta edo honek gutxiegi deklaratu du edo lakorik ez dago, ez? Bueno, horretarako funtsezkoa da informazio hau eskuragarri edukitzea, prozesatzea, eta, bueno, herritarrek, honen gainen egotea. Hori da... Alakoekin, detektaleik ez, bai, ozen Europako beste instalazio batzitan ez dakit outlier zirenak, oso datu altuak ematen zituztenak eta zirenak koherenteak. Bai, ez dakit ez dut goratzen, baina zeuden bi eberu kutsatzaien artean ateratzen zela oso altu. Bai, beste akatsik eta zan, Polonia zan edo Rumanian, ez dakit. Bulgarian zegoen dioxine isurketa izugarri bat, printzipioz, Karo, kasu horretan jakin beharko litzateke nola da, eta baina batzutan bade gauzak pitatu ditutela. Hori beste, alderatzen baldin baduzue KAMS horrekin, igual ez da ikusten. Industriek beraiek ematen baldin badituzte datuak. Bai, baina badakizu, eske KAMSek iturri desberdinak hartzen ditu, eta horietako bat da EPRTR. Bai, eta lehen esan duzu, eguneko laurdena edo sala, ez? Bai. Eta oso raroa da. Nik esan nahi dut, orain dela 40 urte esaten genuen, industria sortutako kutsadura ez dakiz zer, badago aukera bat, ordaintzeko, ez dut ordaintzen, nik ez nago horrena dozen, nik nago hori jeistearen, baina esaten zuten, ordaintzen dozu eta kitxo. Karo, zuri esaten baldin baduzute. Zenbat kutsatzen dozu, joder, zebe. Oso gutxi. Zenik dauzkate industria oso ondo jarrita, ez baldin badoa inor, ikerketa oso ondo dago, baina benetan ikusten dut hartzen dituzuen datu asko. Daudela hori beraiek borondatez esango duzu kutsatzen duzula ez dakizen bat? Ez dut uste. Ez dut uste benetan. Zuek ikusi sumatzen duzu, datu horiek, enpresa ematen dituzten datu horiek, errealitatean gertu daudela, ala ez. Nik hori baino esango nuke KAMSera pasatu garela. Hore, bai, hori esan nuke. Eta, diot, ez bakarrik hor egon daiteken zuhurtzi edo bai, picaresca edo baizik eta KAMSek informazio argazki zabalagoa ematen diguna, bai? Baina, bueno, PRTRek daukana eta bada ere informazio publikoa eta biztaratu behar da. De hecho, nik uste dut lan honek laguntzen duela, nola baiteko alakoak pentsatzekotan hurbilago egoteko horretaz. Ez naho zena ematen du. Baina, garo. Segun zerekin elekiatzen dozu. Aurrerutz joan ginenean, horrexaitik kontuatu ginen,
Wi-Fia egitea ondo dagoela, kamsera saltatzea ondo dagoela, eta ikuspegi sozioekonomikora esartzera ondo dago ere, joango gara. Beitu, horri lotuta, beitu biztaratzea. Hauek dira fuak, bale? Gune metropolitanoak. Hau da Bilbo, bale? Eta Bilbo, hori, eitzen da, hemen dago Burgos, hor Castro, bueno, hau da Gasteiz, hori da Donostia, San Sebastián, zati bat sartzen da iparraldean, bale? Eta koloreak lotuta daude inpaktu densitatearekin, bale? Dinot, adibidez, bueno, Madrid oso handia da eta hemen inpaktu oso handia da, baina gune zabala denez, dentsitatean, inpaktu handia daukagu Bilbon, Madriden baino. Madrid oso handia denez, inpaktu oso handia da, baina, dinot, dentsitatea da referentzia bat. Non daude inpaktu handiak, behitu, hemen daukagu. Hemen daukagu, Avilés, Gijón, bai? Hemen Tarragona, Kimika, Petro, Barcelona, baina bitu. San Sebastián zer dago Donostia? Donostian zer dago? Enpresa txikitsua, industria difusoa, agian ikusi hartu genuke hori filtratu eta ikusi hor industrian abertzeko nore dagoen hemen, eta garraioa, ere bitu hori ikusiko dugu, activity sector. Bueno, kenduko du... Gorkak aipatzen duenaren arira ere Wi-Fi dala adierazle sintetiko bat, interesgarria da jakitea zein da balio totala, bai? Baina gero dentsitatea kilometro kuadroko eta baita pertsonako, bai? Eta hori ere kalkulatu dugu. Ez darako gauza bera volumen totala, baizik eta ikusi behar dugu, bai? Eta hemen densidadeena hor Wi-Fi azpide jartzen duen horretan, hori densidadea litzateke, bai, horrek ematen digulako hurbilpen zartagoa. Bakarrik industria kontuan hartuta, inpaktuen densitate altuagoa da Donostian, Madrilen baino, adibidez. Eta, hau kentzen badugu eta jartzen badugu garraioa, zer gertzen den. Orduan, nik uste dut, datuen iturrian ahulesiak daude, eta bitu garraioan ere, Donostian, inpaktu gehiago, Madrilen ere nahiko ondo. Adibidez Bilbon baino, baina muga dagoelako. Baina hortik... Bai, baina behitu ere gorago ere muga dago eta berde dago, Baina hori ella las landas. Baina hori ja... Bueno, da dut. Hori da Donostian peliago da dako. Gune oso txikitsua da eta hor, baina, bueno, dinot, bakarrik industria handiak aztertzen badituzu, agian, hori, pentsatuko duzu inpaktuak hori Gipuzkoan, industria jarduera, industria txikiagoa, ez dago industria erraldorik, ez dago hori, aspaldiko hori Bizkaiko... Bai, eta honetan nik ere uste dute nekazaritzaren kontuare barneratu dala, eta hori ere oso interesgarria izan diteke horra purtsu bat gehiago harakatzea. Eta datu hauek nola dakizu? Esan duzu Kopernikusetik eratorritako datuak direla, nola banatzen dituzte sektoreka? Bueno, hori hauek aplikatzen dute metodologia bat, eta bueno, hori dokumentatuta dago. Iturri desberdinak erabiltzen dituzte, metodologia bat, lehen esan doden sukalde asko dago, dinote... Estimazioak. Estimazioak daude neurri handi batean, baina, bueno, principios... Ontzat jotzen da, zait, desente erabilia da. Baina daude adibidez estazio meteorologikoekin konparatuta edo? Ez dakit. Haizearen poluziorako ere badaude, airearen poluziorako Inbizio... eta badaude estazioa. Agian, bueno,
Agian sakondu beharko genuke horren kanose. Edo ekonomiarekin lotuta dago zen gauza asko. Nik uste dut, askoz gehiago horrekin... Horrekin baliteke. Ia zenbat, induktiaz, zure ekonomiaren zatia zenbat da. A ber, adibidez, garraio sektorearena nahiko kontrolatuta dago, hor daude trafikoak, parke mobila, eta, bueno. Eta, claro, sektore oso desberdinak daude, eta segureski bakoitzean metodologia berezi bat aplikatu da. Da gai komplexu bat. Eta ala ere akatzak daude, batzuk oso nabarmenak dira. Baina, bueno, daturik ez edukitzea baina bea da. Jo, zontez garbi dut, uzailen, apatu zuena nekazaritza intensiboaren eragina, kutsaduran eragina, ez? Horrein ditu guztiak eta dio, nola haude lurrak? Bai, bueno, karo, sartzen duzunean ganaderitza, eta sartzen zaizu Katalunia oso horri, pues, bai. Bai, ez bakate Katalunia, ez horre gertzen dira, ez guztia. Bai, diot, hor da, apur bat, gaietako bat hor da dagoena, zaren dut konturatzen gara horretaz, baina agian beharko du. Esan da esaiak kutsaduta dago, baina, claro, eta lurrak. Nekazaritza intensiboarekin, azkenengo eta marberroi urtetan sartu den kimiko pila batekin, hor dagoen kutsadura da. Bai, horria, hortak aipatzen zuen. Frantziako kasuan, ez? Moniarena, bai. Bai, bueno, agian ikertu beharretako kontu bat, ez? Aipatzen dugunean gero egitura sozioekonomikoarekin lotzea, zigara disparekotasunak ikustea eta nola ingurumen disparekotasunak daude 3. artikulu horretan, eta atzemat dugu erregio mailan NUTS 2 dena, Espainiako estatuan erkidego autonomoa litzateken maila horretan, igertzen dira disparekotasunak, baina askotariko kasuak edukiko nituzke, baina adibidez ez gara sartu sektore konkretuen analizian. Orduan, bueno, bidetariko bat, litzateka burat sakondu horretan, bai? Bueno, ez da egite du, beste galderarik konturik. Bueno, ez badago, eskerri hori. Eta nahi dugu hori. Bai, laster. Eman hori indikatu pare bat. Ja maiako eskuragarri dagoen. Erto. Lan bikaina.